Kaixo, orain ikasiko dugu nola matrikulatu ikasleak Moodleko ikastaro batean. Hemen ikastaroan gaudela, partaideak atalera joango gara, eta hemen dago partaideak kudeatzeko gunea. Bueno, hemen ikusten duzu hasieran daukagula matrikulatu erabiltzaileak. Hemen banaka joan beharko ginake ikasleak aurkitzen eta matrikulatzen. Baina hau ez da oso erabilgarria, banaka egin beharra dagoelako. Utziko dugu, joaten bagara matrikulatutako erabiltzaileak atal honetara, hemen hainbat kontu ateratzen zaizkigu. Joango gara, matrikulazio metodoak. Ikusten duzu daudela eskuzko matrikulazioa eta matrikulazio automatikoa. Hau ez bada ateratzen, gehitu metodoa eta gehitu dezakezue automatikoki matrikulatzeko. Bueno, eskuzkoa ikasiko dugu lehenen. Klik emango dugu hemen, eta hemen jarri beharko genuke zein ikasle, plataforma guztitik, zein ikasle gehitu nahi dugun gure ikastarora. Joan beharko ginake, klik egin, eta banaka aurkitzen. Hau egin daiteke, kontrol tekla sakatuta daukagula, joan gaitezke, horrela aukeratzen. Eta egingo genuke gehitu, eta pasatzen dira ona. Horrela egin genezake, edo hemen aurkitu genezake, izenaren atal bat jartzen badut, aurkitzen du, eta horrela aukeratu eta pasa dezakegu. Hau da, aukera bat. Beste aukera bada, automatikoki matrikulatzea ikasleak, klabe batekin. Bueno, partaideetan gaudela, matrikulatu erabiltzaileak, metodoak, eta hemen matrikulazio automatikoa daukagu. Joaten bagara kurpiltxo honetara, hemen daude konfigurazioa dago. Baimendu, baietz jarriko dut, baietz hau ere, eta hemen sartuko diogu pasaitza. Euki behar ditu, minuskula, maiuskula, ikurra eta zenbakia. Erabili talde matrikulatzeko gakoa, baietz esango diot, eta ikasle bezala matrikulatzeko. Listo, orduan nik pasaitza hau ematen badiet, ikasleak pasaitz honekin sartuko lirateke ikastaro honetan. Emango diot gordetzeko, joango nitzake ikastarora, esteka, ikastaroaren esteka kopiatuko nuke eta postaz bidali ikaslei. Orduan, iritsiko zaie postara ona iristeko aukera. Eta eskatuko die pasaitza. Baina gehienetan, talde bat baino gehiago eukitzen ditugu. Hau da, ikastaro honek balioko dit A talderako, B talderako eta bar. Orduan, taldeak egin itzake. Taldeak egiten hasi aurretik, ezarpenetan, ikastaroan gaudela, ikastaroaren ezarpenetan, esango diot, taldeak, talderik ez, esango diot baietz, taldeak ezin elkar ikusi. Gelaka egiten badugu, beraien artean, ezin elkar ikusi. Eta behartu talde moduan. Orain, taldeetara joango naiz partaideak atalera, eta hemen, lehen bezala, klik eta taldeak. Eta sortuko ditut taldeak. Hemen, sortu taldea, hemen jarri nezake zerbait, eta hemen daukat aukera pasaitza jartzeko. Beste pasaitz bat jarriko dut. Esango diot, taldeko mezularitzaren aukera emango diot, eta 0 ikasle dauzkan. Honi jarri diodan pasaitza sartzen badute, zuzenean bat A taldera sartuko dira. Eta lehen jarri dudan pasaitza jartzen badute, ez dira taldeetan sartuko. Ikastaroan, orokorrean sartuko dira. Ikaslearen postara bidali diot, ikastaroaren helbidea, eta berak egin beharko duena da, hemen klik egin, eta esaten dit, jarraitzeko, gonbidatuak ezin dira sartu, lehenengo noski sartu beharra dauka Moodlen, eta orain gakoa eskatzen dio. Jarriko dut, bat A taldera sartzeko gakoa. Eta sartu da. Orain, irakasle bezala nagoela joaten banaiz partaideetara, ikusten duzue, ikasle hau dagoela bat han matrikulatuta.
ja, bera, automatikoki matrikulatu. Horrela osatuko nituzke taldeak. Hau komeni da lehen klasean jun eta lehenengo gauza hau egitea gelan bertan gaudenean. Bueno ja ikastaroa osatzen hasi gara eta ikasleak ere matrikulatu ditugu. Kurtsoa hasteko moduan gaude.